Mustro txikiak liburu sorta bat izango da, eta sorta horretako lehenengo alea atera berri dugu. Izena duena, Agintxoren tripako mina. Berez, mustro txikiak izenak berak esaten duen bezala, mustroak protagonista dituen serie bat izango da. Eta idazleak bi izan gara, Alaine Agirre eta ni neu Xabier Mendiguren, eta marrazkilaria berriz Mikel Santos Belatz. Mustro hauek dira, vampiro txiki bat, Frankenstein txiki bat, mamu txiki bat, sordin txiki bat, neskaotxo txiki bat, eta beraien andereñoa, danak ere mustron eskolara joaten direlako, nun ikasten duten sorginkeriak, etxizoak, pozgoiak, pozimak, eta horrelako gauzak egiten. Orduan, beldurrerako baino gehiago humorerako liburuak dira, eta marrazkiek ere laguntzen dute, liburuei bizitasuna, xarma, humorea eta grazia ematen. Eta espero dugu arrakasta izango dutela, umei gustatuko zaizkiela, eta honen ondoren beste bat aterako da udazkenean, beste pare bat datorren urtean, eta horrela segituko.